saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Haiekin batera hitz egiteko. Hoi da mintza laguna bezala. Bai, parte hartu duzu inoiz mintzakidea egitasmoan? Orduan izena eman behar da, eta karo, nola jakin, hor badira bi lehiatila eta bi pestaina edo, ez egin nola hitzen den, eta hor jarri behar duzu ze egunetan, konektatuko zaren, eta ze hor dutan. Eta orduan haiek antolatzen dute, jendea elkarrekin, bueno, ba, koinzitzeko eta euskera hitz egiteko. Eta nor, erabaki haiek? Karo, koinzitzen baldin baduzu ba Argentinako batekin, demagun? Eta Kaliforniako beste batekin, arratsaldeko... Zaten zara begiratzen duzu, eta nintzen godu dut haiekin, eta ez, nola konteratzen dut. Ez dakit, nien eizartu horretan, ez dakit. Ez dakit. Nik ezagutarazten dizu eta hau, beste aukera bat daukazuela interneten bidez, jendearekin hitz egiteko. Mintzanet, deitzen da. Nereako klabea sartzeko. Izena eman nahi duzu? Anima zaitez, hemen izen abizenak, dena jartzen zuz, eta maiztasuna. Alfabetatua zara, ba bai, edo ez euskaldun zara baldin bazara, eta ez pasaude alfabetitzatuta. Zegunetan, adibidez, aste artean. Eta ordutegia, Euskal Herriko ordua, jarri behar duzue. Zer, Argentinan baldin bazaude, horrein izango dira, guztazagit, uitzeko seiak edo. Izena ematen duzu, eta gero, ba, haiek saiatuko dira, haian esango dizutu behar behar, arratsaldeko lauretan ez da... Nibelaren ara... Bai. Bai. Horrelako zerbait izanen da. Beno, ba... Gertatzen bat zen gure igual... Zagatik ez. Bizkaitar batek. Ja, ez den gara beldurrekin. Beldurrek aparka... Beno, horrein guan, kutsa bat emago izuet. Lau paper txurirekin. Hemen, hitz batzuk ire. Hau da, paper bako izan hitz bat idatzi behar duzuet. Zuekin nahi ditu zuenak, bai? Eta gero kutsa hori pasako diogo ondoan dagoen taldeari. Irakurri hitzak eta hitz horiekin historio bat asmatu behar dute. Historio. Hiru hitzekin. Lau hitzekin. Lau hitzekin. Lau hitzekin. Historio bat asmatu behar dute. Bai? Eta asmatu ondoren gero denen aurrean antzestu edo. Edo kontatu, ipuina baldin bada, edo zerbait. Ados? Ja? Batzaudetik? Bakoitza... Taldeka. Letra handi. Betaurrekorik ez erabiltzeko gero irakurtzen dugunean, eh? Letra txarra. Bale? Venga. Paper bakoitzean lauz. Un dago bestean. Eta historia. Botalea da. Hemen hitz bat. Betikoa zapositea da. Hori da entere. Hori da. Gaur agertu den hitza. Que marda. Hau zuretzat, nire da? Erraldoia. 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 Jarri. Atxerin. Bai. Bai. Arbasoa da. Mante pasago. Bai, badaki. Baina eskena.
Bai. Jauntxo. Jauntxo. Gu pasatuko gu. Hil liburuan erretzen dena jauntxo. Faltxaga izan. Hori, bai. Beno, zu, Carlos, nori eman nahi diozu kutxa hori? Zin talderi eman nahi diozu kutxa hori? Juanari. Bai, Juanari emango diozu? Vale, tori. Ila esker. Eta zu, Juana, nori eman nahi diozu? Bueno, pues, berari. Beno, ba, orain hitz horiekin istorio bat asmatu behar dute. Gero antzesteko besteen aurrean, eh? Bai, bai, bai. Jauzi. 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 Ipurterre. Lurra. Eta zortea. Zortea. Jauzi. Hau zer da? Elurtea. Kokalak. Asko egiten duenean, denboraldi batean, orduan elurtea da. Bai. Txano lodiarekin joaten da, kanpoan, eta topo egin dute putren talde bat. Edo, pues, putraren gatoren kontra joaten dira, eta putrearen borobila buruzoia tapatzeko hori da favore bat. Ah, tontakeria bat. Ez, baina bada buruzoia ideia bat. Ara batu dena. Ez. Osea, katua joaten da txano batekin. Bai. Poliki, poliki. Claro, es que hay hori actuar. Txetzikin batzen dira, txetzikan polizia eta, bueno, argatu bat jatzen dira, nora. Zer esan duzu, nora dira. Lodia putera lodia. Jendeak eramaten zioten enberadi ipiak irinak eta urte batean oso gari gutxi batera zen. Sortu zen. Sortu zen. Sortu zen. Eta orduan ez... Erraldoia beratu zen lan igabe. Ba, ez egon ematen, ematen. Gari, eta lan igabe beratu zen. Horre zen gati, hori, kontatu interpretatu edo zer egin behar dugu? Uste dut interpretatu behar dugu, antzerki bat egin behar dugu. Urte duan dek. Orduan, lehenengo egingo dugu historia simplea, eta gero jaipiniko dugu adoan egin. Eta orduan, txon, eta orduan, haien artean ez zuten ados. Orduan, erabaki zuten jabe bat izterekoa. Edo errotar amurrein kriadero bat. Ah, bai, bale. Ez da dizen amurrein kriadero bat. Bai, ez da dizen kriadero bat. Eta hortik aurrera zitzen. Entzerkia? Bakarra zu, bakarra zan, esan, zuzutik eta esan, pues...
jango zaitut, da, tontakeria bat, ez duzu egin txantzerki. Ja, egin godot mik. Horre zeukan. Eiera zain. Errotari, errotari. Errotari. Errotari, erraldoi bat zen. Erdi, errotari, erraldoi. Zuputreak zen. Bina, denbora joaten zen. Zuputreak eta... Zuputreak eta narratzen zen ere, Eta suerte, kriston suerte ona izan zuten aurrek, zeren ipurterrek erori zen eta ezin zuen harrapatu. Edo, edo... Takito, ez da. Edo lurreko panpina jan zen, rompen, erori. Edo, apurtu, apurtu, apurtzera. Apurtzera, eta apurtu lurreko panpina, baina bere etxean itzuli zuenean. Ja, erori. Zena! Eta, Joseba. Katu bat naiz, nire txano lodia... Txano lodia? Lodiarekin. Eta oso posik nago. Ibitzen naiz. Neguko egun batean gure katuak paseatzera oso posik. Aurreko egunean... Txano bat aukitu zuelako. Eta oso pozik ateratzen paseatzera. Baina bidean putre banda batekin elkartu zen. Putre batekin? Putreak banda batekin elkartu zen. Putreak. Se gustó la jango zaitu. Zerbait nahi baduzu jangoren ordez, zer egin nahi duzu? Nahi duzu nire txarro polit bat? Zure burua estartzeko? Bai, bai. Zure bizia salbatuko duzu. Oh, milazker, milazker. Agur, agur. Aia! Ja! Oso, zeitziren erabili beharrekoak. Txano, katua, putrea... Joan? Joan. Eta Joan. Eta? Lodia. Ah, putrea. Ah, txano, lodi bat. Lodi bat. Txango dugu itxak edo... Zeitzira erabili beharrekoak. Sortu, Maria, Erraldoi, eta Herri. Eta Herri. Eta Herri. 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 Ia egina dago. Bai. Bueno, Herri txiki batean, Herri txiki batean, egieran bizi zen Erraldoi bat. Han bizi zen eta autonomo bezala egin zuen lana. Bai, bueno, urte batean oso lehorra izan zenez, pues jendea garai gutxi bildu zuen... Gari. Gari gutxi bildu zuenez, Erraldoia geratu zen lanik gabe. Orduan, langabezia geratu zenez, pensatu zuen zer egin errotan, eta orduan montatu zuen amurraina, bueno, ez amurrain... Kriadero. Kriadero, piztifaktoria bat. Bai, montatu zuen piztifaktoria bat, nola autonomoa zela oso gutxi pagatu zion seguridad sozialei, eta orduan... Pagatu, ordaindu ez? Ordaindu, bai. Orduan soldata gutxi egin eratu zen, eta soldata horrekin ez zuen apenas jai. Izitzerik. Izitzen. Eta horrezegatik motatu zuen amurrain kriadero. Eta handi da aurrera ja, utzi zuen errota, eta bizi zen amurrainak eritzen. Amurrainak? Kriando. Esan duzu. Amurrain zain. Azten, amurrain azten. Bai.
Azten. Bueno, eta amurrain horrekin herri guztia, bueno... Amurrain horrekin? Amurrain horrekin. Amurrain bat? Amurrain horiekin. Bai. Jende, ja, herri... Herri guztietan guzt... Esto... Aberatza. Saldu zituen? Bai, saldu zituen. Bai. Bai. Esto... Eskualde, eskualde bai, artean. Bai, erosi zuen kamioneta frigorifiko bat. Eta herri zerri, joaten zen, pues, amurraina sartzen. Bai. Horre, eta horretaz bizi bai. Segitu zuen bere bizitza. Eta horrela zorion txoa izan zen. Bai, bai, bai. Horrela, ez daizut isirik nahi. Horrela, gure izartza. Bila, jantxoa, sua, arbasoa eta asmatu. Ba, zure, orain dela 200 urte barru... Nola, barru edo orain dela? Bueno, orain dela 200 urte. Bai. Herri... Gutxi gora bera. Herri txiki batean bizi ziren gure arbasoak. Eta herri horretan gauzak egiteko batzegoen batzen jauntxo bat bera erabaki zuen zer egin dezake herri horretan. Lagundu mesedez. Ez da gertu baina lagundu. Eta, nire zelo. Animo! Egati, egantu. Opa! Jautxoa, arbasoek esan zuen, esan zioten... Ai! Zioten zer egin. No, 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 no. Joseba. A ber, jauntxoa ez zuten izendatu. Jauntxoa izan zen, ba, normalean aberatzena. Abere gehien zeukatena. Aberestasun gehiena, zeukatena. Bai, herri handiena zeukaten eta hori izan ziren garba jauntxoa. Eta jauntxoak egintzen zutenez, ba, haiek jartzen zituzten ba, arauak. Eta bere arauak zuen betetzen, ba, erritik... betetzen ez zituena, bere arauak betetzen ez zituenak, ba, lekutu izan behar zuten. Orduan, ba, bere haziendak ba, desagertzen ziren eta agian zuarekin zua hartu eta erori bere etxeak eta hori eta azkenean hori morroien kasuan bai, diozu? Bai, morroiak azkenean bukatzen zuten ba, pobreagoak eta miseria hutsatu. Miseria hutsean. Hutsean. Eta hori da. Zepen agarri, no? Zepen osue. Total ez hitz egiteko. Hitz egin behar duzu. Bueno, gure hitzak da, elurte, zortea, jauzi eta ipurtan. Bueno. Bazen behin, herri batean, ipurterre bat bizi zen. Bizizena. Eta egun bat, elurte handia egin zuen. Hori. Eta bera, bere hoian zegoen. Batean altzatu zen, eta lehiotik begiratu, eta zer ikusi zuen? Well, shush.
Eta haien atxera joan zen, eta hain suerte ona, eukizuten... Aurrek. Eukizuten, bueno, abukatzeko modu poetikoa, pampiña, elur pampiña, hartu zuen, elur... ikurri... Iturterreri... Ipurterre horrek, horrek hartu zuen elurrezko panpina? Ez, elurrezko panpinak hartu zuen ipurterre... Bai, eta sartu zen barruan. Eta sartu zen, eta kalabazan ez bazan, sartu zen kalabazan. Baina, denbora da. Bai, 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 bai. Ze pena. Joko hau gehiagotan egin behar dugu, eh? Bai, bai, bai. Bai. Zer hori aldean? Zari gura, bo... Ezago ez, ez dakit... Boli. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.